Azkano, Gajarroa Larrea taldeko txorrindularia, gaur protagonista ordizin, zorionak indako lastoketa batek zer muz gehatzen zera gaurko zentxasokin? Ba, zer gazo, nahiko guztu da, gehatzen da. Karboniak entzea etorri ginen, da hori indeu. Nola joan da lasterketa? Iez aldia laster hasi da, hor sortu zea, xakaso gerorako zure aukerak baztertzen, baina protagonista izan daian, ez? Hori da, zinen taldeai presentzia eman barata jo garreran, da hori indeu. Nola sentitu dituzu bankak? Lasterketa ez da oso horra izan, baina meno, kilometroak indituzue. Bai, bueno, azkenen hankak altruatik etorri ginean eren egun edo, eta bueno, ez daude oso ondo, baina, bueno, hori da, karboniak endu hartzaio motorari, eta hori indegu. Hemenik aurrera eburu handiago etorriko dira, klasikoa, Burgos eta Buelta, ez? Momentuz, Buelta, Gaztile León, klasika eta Burgos. Baina, imaginatzen zentxasioak izango dituzula, ez? Hori indik ez dakigu. Eskarrik asko, bier.